Eta oso horrezki gure burua eta zer. Eta, bueno, pixkan, saiatu behitzen gure provokatzaren xamarra, edo ez dakit, nora xamez, moskean de xamarra. Mino horren fonduan edo atzian duena da, ba, ez ontan askotan hitz egiten du Palestinei buruz, o Saharai buruz, Euskal Herriko gatazkai buruz, nio, ontan ez gau hortaz hitz egiten du. Gutaz hitz egiten du. Iru hilekinezakek, ba, konsigna bat zabaltzen egatukela, bakarta bat egiten egatukela, ez, alde batetik, hain oitu hau den, lehen aipatzen du gai sozial horitaz ez. Baina bestetik, gu eman edo mezua uste dugu indikatzen du lagundu ez, baizik eta, bueno, ba, konsignai eltzen badak inun, jo, ontan konsignan atzetik, ba, gure burua den bezala xe aurkitu nahi dugu ez, edo eakutsi nahi dugu. Eta hor bakotxeak, bueno, pas, elementu bat zuga saltzen dugu, bere bizitzan oso adiraz garretak izan dienak, nik xabeletan zen dio azaldu dut, bai, ez da gizango da dut hasten dintzilea eta asko bizitu izan dutelako, eta oso digitatik, eta gero emakumin zapata bat, ne bizitzan demora zatik bat, ba, askotan emakumik kamelatzen pasa dutelako, ez bortu, bere bizitzan bi giltzarri dila, eta bakoitzak bere giltzarriak, bizitzan giltzarriak adirazten esaratu da, bakoitzak. Eman alde jakin bat erziak biluztu eta nik egin esan dut, biluztu egonak eta esan dut, akomoratu nio. Euro eta nio, oza, kakaina nio. Mino, beste alde bat etik nire buru izan dut, nire beti gotenak akomoratu da, eta ontan, pixkat, asaixio nio, goetzak ipintzat, lana ondo inean, seguratzen jabazak, eta sensazio jo ipintzat eta horrek asko betetzen zen. Ez que nire, adibidez, gertatzen zen, igual, hau ez dugu gola esan, baina, eman aldi hau, ez dugu prestatu demora gutxian, bi urte pasagoaz honekin. Eta egia da, ba, tartekatu diela, ritmo horretan tartekatu diela beldurrak eta tartekatu diela ba, bueno, ba, insegurtasunak eta ez dakit ez, ba, momentu denetik bizi izan dugu, ekitu momentu oso lanean oso emankor jardun gehan momentuak, behar ekitu momentuak ez dira nagain emankorak izan, baina luzea ditu gehan emanaldi honekin. Da, guai, orduan publikoari begira, ba, autoritasuna batetik, ba, emanaldiak ze harrera izango duen, eta emanaldiak nola hartu izango da, baina baita ere, bereziki, nire kasuan behitzat, ba, ikesatzen bezala biluzpe egiten gaitukelako eta publikoaren aurrean ba, bueno, ba, askotan izkutuan erabiltzen ditugun hainbat gauza ateratzen ditugulako. Ez da orduan, ba, gure artean askotan komentatu izan dugu, ba, publikoak bi bide izango ditula, ez? Bat izango da gu epaitzea, eta hori da guk hartzen dugun arrisku bat, eta guk kudeatu beharko dugun gure baitan, eta da jendearen epaiak bizitzea eta kudeatzea eta hori manejatzea. Eta beste aukera bada, berez gure helburua eta eman handi honen funtsa, ba, gure bitartez, gure isladaz, ba, hainbat galdera ikurpiztea edo bakoitzari gonbidapen hori luzatzea, ba, bere barne mundura bidaiatu dezan. Eta gure kezketatik, ba, bere kezkekin konektatu dezan. Orduan, horrek ere, ez da, nire aldetik bitzat ez da bakarrik estreinaldiak berak eta emanaldiak eta jendaurrean aritzeak eta horrek eman dezaken presio hori, ba, gutxiago edo gehiago ohitu gehalako ere moietan, bertxotan eta ibili gehalako lehenago ere desente, gehiago nire kasuan beldurrak hori da. Ba, nola eramango dugun gu guzti hori, ez ba, asko erakusten dugulako eta modu zabalean. Bertso jarriak, antzerkia, poesia, musika, denetik daka egia esan. Hasita bukatu guk antolatu dugu, dena oso inoa horia friki xamarra eta oso polita da. Eta otsailak bi hontan larun bata, Basteron, arratsaldeko 8:00 andoainen, ingo du emanaldia. Berta animatu nahi zaitut, nik uste dut edarako zerbait berria eta zoragarria egitea dutzela. Orduan, mila esker eta etorri zaitez.